Hemen hasi zen dena, duela 100 urte baino gehiago, ikerketa zientifikoak poliki-poliki lurralde guztia bilakatu zuen mundu mailako erreferente bat, eta hori izan zen Geoparkearen abiapuntua. Ikerketen emaitzak orain arte gelditzen ziren mundu akademikoan eta zientzia munduan. Geoparkeak 10 urte hauetan egin duena izan da ezagutza hori helarazi bai herritarrei eta bai bisitariei. Modu erraz eta arrunt batean jendeak ulertu ditzan ze garrantzi daukaten ikerketa hauen emaitzak. 10 urte hauek erakutsi digute hori ideia on bat izan zela, geologia garapenerako tresna batean bilakatu duelako. Baina nik gogoratu nahi nuke hasiera batean hasi ziranak ideia simple honi zentzua eman eta indarra emateko egin zuten esfortzua. Geoparke izendapena lortzeko helburu zehatzarekin lanean hasi zirenak solan handia egin zuten. Eta horietako figura nabarmenena Kristina Iturriaga Goitia da. Esan genezake haurraren ama dela. El proyecto del Geoparque de la Costa Vasca nace del trabajo de colaboración que hicieron las oficinas de turismo de Deva, de Zumaya y de Mutriku. Una cosa que empezó siendo muy pequeña, que unía a los 3 municipios y que empezó llamándose la Ruta del Flis y consistió en ponerse de acuerdo para que un barco recorriera los 3 municipios. Tuvo un éxito grande y eso nos animó muchísimo. Nosotros desde la Agencia de Desarrollo de Vegesa coordinábamos el proyecto, ¿no? Nos animó muchísimo y pensamos que realmente, aparte de tener un paisaje maravilloso y la suerte de trabajar colaborativamente, este territorio tenía una historia de la historia de la tierra que era única, que le hacía muy especial y que nos permitía desarrollar un tipo de turismo que era el que nosotros queríamos, un turismo que atrajera a gente que quisiera aprender cosas, que le interesara cómo éramos nosotros. Y bueno, pues nos volcamos ahí a investigar un poco qué era el geoparque, qué era esa figura. Y cuanto más estudiábamos sobre ello, nos dimos cuenta que nos encajaba en nuestra filosofía y en los valores que compartíamos. Y así decidimos preparar una candidatura para ir a la red europea y mundial de geoparques. Cuando empezamos a contar que queríamos preparar esa candidatura, nos preguntaban, pero bueno, a ver, eso del geoparque, a ver, ¿qué es? Y al principio, bueno, pues les decíamos, bueno, pues un geoparque será lo que nosotros creamos que tiene que ser, ¿no? Vamos a ir haciendo cosas, pero sobre todo tiene que ser un sitio en que las personas que vivimos aquí nos sintamos orgullosos porque conocemos, porque sabemos cuánto de especiales somos, tanto por los valores naturales como por los culturales, y a partir de eso pues iremos trabajando. El esfuerzo fue grande y 3 ayuntamientos pequeños, como son Deva, Mutriku y Zumaya, lo hicieron posible. Yo creo que fuimos capaces de atraer el apoyo de todas las instituciones de diferentes rangos que nos apoyaban desde diferentes departamentos, la universidad, asociaciones, vecinos. Teníamos Aranzadi, Colegio de Geólogos, teníamos UNESCO Etxea. Yo creo que fue muy importante el apoyo de la UPV. La UPV yo creo que fue un importante aval para que se entendiera que efectivamente detrás de nuestro proyecto turístico había mimbres, es decir, había todo un conocimiento científico que avalaba la importancia y el interés de este proyecto y la capacidad de llegar hasta esta red. Y aunque viniera del ámbito del turismo, lo cual a veces yo creo que igual podía sorprender también que viniera de 3 pueblos pequeños y además de personas que trabajábamos en turismo, no de la universidad o de un departamento del gobierno estatal que decide desarrollar esto, sino venía de abajo arriba, ¿no? Y creo que eso lo valoraron muchísimo. Welcome on stage the delegates
from the global and European geopark of the Basque Coast. Me da mucha alegría que 10 años más tarde este geoparque no solo está vivo, sino creo que va dando pasos, que ha mejorado, que tiene una posición en la red de geoparques a nivel mundial que demuestra que el trabajo que se ha hecho en estos 10 años pues ha sido francamente bueno. Halako paraje ikusgarrietan zaudenean konturatzen zara paisaiak ze indar daukan, eta ze erakargarritasun. Eta gainera, ezagututa geruza hauek atzean daukaten istorioa, guztiz jakin-mina pizten dizut. Hori da pixkat helburua, ona datorren jentia ez geratzea bakarrik paisaiakin ero argazkiarekin, baizik eta jakin-mina piztia eta nahi izatia gehiago jakin eta gehiago ezagutzia. Hori da gure helburua, paisai honen atzean dagoen historia hori ateratzea. Horregatik planteatzen dugu labar hauetan milioi urteetako bidai bat egiteko aukera, eta horretarako adibidez dauzkagun behatokiak oso ondo funtzionatzen dute. Tarte bat hartu eta lasaitasunez eseri eta paisaiaz disfrutatu eta handitasun horretan txikia sentitzeko aukera eman diogu jendeari etortzen denean. Geoparkia ekoturismo eta geoturismoko irizpideetan oinarritutako kudeaketa bat egiteaz gain oso garrantzitsua da sektoreak, bertako sektore pribatuak kalitatezko negozioak edukitzea. Bisitarien esperientzia borobildu eta osatu egiten duelako. Eta guretako oso garrantzitsua da enpresa horiek formakuntza nahikoa emotia, askotan bezeruak gerturatzen diranean jakiteko geoparkia zer dan azaltzen eta jakiteko zein dan geoparkiek daukan aberastasun hori. Badira 10 urte geoparkeko entitatea sortu zala, eta arezkeroztik somatu deu bezeroen aldetik, bizitarien aldetik, beste apreziazio bat edo lur eremu honi beste balore bat eman diotela. Jendia erakartzeko iman bat bezalako izan dela eta arrezkeroztik balioa eman diotela leku honi. Bezeroek esaten digute oso gustora dabiltzala leku hontan gure kanpinagatik, bertako beste enpresengatik, aktibitateengatik, hala da surfa bezalakoa o txalupa irteerak edo kostaldeko fliseko kostaldeko irteerengatik. Paisajiagatik eta baita eremu hontan dagoen bizi aniztasun handiagatik. Eta gure aldetikan esan beharrekoa da gu ja bigarren generazioa gehala kanpinan, gurasoak kanpina sortu zuten 1988 urtea, ja badira 30-35 urte. Jubilatzeko bidian daude eta nahi eta ni gea orain kanpinan indarrakin gabiltzanak. Eta onartu eta aitortu behar dena da baita ere naizta kostalde hau, mendi hau, larre hauek beti hemen egon diala, geoparkeko izenak eman diola balio gehitu bezalako bat. Eta arezkeroztik mapan kokatu da ez Euskadin bakarrik, baita estatu mailan eta Europa mailan eta mundu mailan geoparkeko zaren mailan nun gauden. Orduan jende asko datore kanpotikan gure etxia bizitatzea, gure lurra ezagutzea eta gure herri politak ikustea baita. Orduan, zentzu hortan geoparke izendatu izana eremu hontan balioa askoz gehitu dio eta asko lagundu gaitu guri behintzat gure negozioa eta gure familia hemen jarraitzeko eta hemen lanian lehendik goguak bagenitun, are eta gogo gehiagokin lan egiteko.
Gaur egun Geoparkean ikerketa bultzatzea ere ezinbestekoa da guretzako. Guk historia harrigarria kontatu nahi ditugu eta horretarako arroken atzean dauden historia horiek atera egin behar ditugu. Guk hemen denboran bidaia bat planteatzen dugu. Eta ez edozen bidai. Dinosauriak desagertu ziren garaiera egingo dugu bidai. Duela 75 milioi urte inguru. Horrela hemen ikertzen geundela aurkitu genuen eskolizia fosila hau, itsaso azpian bizi ziren animalio guzti horiek egindako obra arte ederra hau. Erortzeko arriskuan zegoela ikusi genuen eta erreplika bat egin genion. Eta aurten erdia edo erori egin zaigu. Hori da pixka bat gure lana hemen, liburu erraldoi honetan dauden altxor geologiko txiki horiek zaintzea. Ni askotan gogoratzen naiz, aspaldi hau guztia ez ezaguna zanean hemen hasi ziren geologoekin, ez? Pentsa ze abentura beraientzako. Lurraren historiaren liburu erraldoi eta miresgarri bat deskubritu zuten eta poliki-poliki orrialdez orrialde hor barruan zegoen historia guztia ulertzea lortu zuten. Ni agertu nintzen hemen lehengoz saileko laguna eta bizi-laguna ere izan dudan pertsona batekin, Xabier Etxebarriarekin hain zuzen. 60. hamarkadaren bukaeran, eta ailegatzea eta lehenengo imagina gazteek esaten duten bezala flipantea, ez? Porque halakorik ez da leku askotan ikusten, ez? Lehen, claro, hemen bakarrik geunden biak, laginak hartzen, gainera jendea hondartza sasoia zenean begerantzen ginduen zer egiten dute xorobi horiek hor arroketan, arroka apurtzen eta arroka hori. Askotan erabiltzen da irudi hori, baina niri gustatzen zait oso grafikoa delako, ez? Hauek orrialdeak izango lirateke entziklopedia erraldoi bateko orrialdeak eta bakarrik ikasi nahi dugu hizkuntza hori. Hemen hainbat gauza daude irakurtzeko, baina klaro, trebatu behar zara hizkuntza horretan. Etorri dira, Europako, gaur egunean mundu osotik, ez? Baina lehen Europako hainbat ikertzaile. Europa mailan nahiko edatua egin zen hau apartekoa zela. Europan ez dago holakorik, hain zabalak eta vertikalizatuak. Vertikalizatuak izateak oso mesedegarria da, porque Colorado Kanyoian egiten duzu jeitzea osoa eta 1005 metro besterik ez dago. Hemen 5000 metro baino gehiago daukagu irakurtzeko, ez? Hori oso berezia da, benetan. Oso leku gutxitan daude horren beste liburu hain osoak, ez? Liburu osoak, hemen liburu osoak dauz. Eta aukera irakurtzeko eta interpretatzeko ederra da. Geoparkearen apostu sendo bat izan dira irteera gidatuak. Oso garrantzitsua da guretzat pertsona batek edo gidari batek kontatzea historia hori. Gure lana da hemengo ondare interpretatzea, hemengo altxor mundu guzti ezagutu oraztea, baina era errez batea, ez? Mundu guzti ulergarria izateko. Ikusten dugu, emaitzako nahi izaten nahi diela, jende geroz eta gehiago hurbiltzen zaigu, eta hemengo bisitan programa geroz eta zabalago da. Kontuan hartu behar dugu jende desberdina datorkigula. Izan daike ikasleek, izan daike familiko umiekin, izan daike publiko orokorra. Claro, hizkuntza desberdina manejatzen dugu kaso guztientzako. Hori da berez gure lana, gure altxorra edozein publiko motako ulergarria izatea.
Diskurtsoak berritzia garrantzitsua jotzen dugu guk. Ikerketan arabera, beti emaitza berria daude. Guk beti prest dago hau dana moldatzeko eta jendeira erraz batea saltzeko. Urtetik urtea juten gehan denbora guzti gauza hauek, gure gauza, gure diskurtsoa, gure materiala berrekuntza horiekin. Emaitzak geroz eta hobiak lortzeko. Barnekaldeko paisaia askoz ezezagunagoa da, baina begira ere ze paisaia politia daukagun eta zenbat altxor dauden hemen gordeta guk jakin nahi dugu eta kontatu nahi dugu mendi hauek eta bailara hauek nola sortu ziren eta bertako biztanleak nola moldatu diren paisaia honetara eta nola paisaia honek moldatu dituen bertako biztanleak. Eta horretarako kostaldeko dinamika horiek errepikatu beharko ditugu hemen eta ikerketa eta produktu eta eskaintza interesgarriak sortu beharko ditugu Barnekaldean ere. Geoibilbideak modu oso egokia dira tokiak ezagutzeko. Jakin badakigu euskaldunok eta kanpotik datozen bisitariek gustoko dutela mendian ibiltzea. Horregatik bai panelak eta bai interpretazioa orokorrean plus bat ematen diete ibilaldiei. Guretzat garrantzitsua da geoparkeen biodibertsitatea mantentzea eta konserbatzea. Eta hortarako erramienta garrantzitsua bada ingurumen heziketa. Eta horrekin saiatzen gea bai ikastetxeekin, bai familiekin, hortan garapen jasangarriaren bidean lanian. Eta garrantzitsua da gure seme-alabei, geoparkea orain dagoen, baina hobeto uztea. Eta hortarako bidea da sentsibilizazioa eta ingurumen heziketa. Kontserbazio lan hortan garrantzitsua da landa paisaia ere mantentzea. Baserriko tradizioak, baserriko paisaia eta horrekiko errespetua lantzea. UNESCOtik 4 urtetik behin etortzen dira ebaluatzera, 3 egunetan zehar erakusten diegu egin dugun guztia eta orduan konturatzen zara, lan handia egin dala. 2018an etorri zian, 2018an etorri zian azkenengoz eta 2022an etorriko dira, berriz hemen ez daukazu lokartzeko astirik.
Geoparkeak momentu honetan ditu inoiz baino erronka erakargarriagoak eta nik uste dut zegula momentua gure altxor ezkutu hori ateratzeko. Hori da prehistoriaren baiara. Adituak esaten digute gure arbasoen eboluzioa ulertzeko leku paregabea daukagula hemen Geoparkean. Adibidez, ez dakit jakin nahi dugu nortzuk ziren gure arbasoak, nolakoa zen klima, nolakoa zen paisaia, nolakoa ziren basoak, nolakoak ziren animaliak, nolakoa zen beraien elkarbizitza. Eta niretzako enigmatikoen izan daiteken galdera da, noiz hasi ziren hizkuntza, noiz hasi ziren kultura, noiz hasi ziren sinismenak eta noiz hasi ziren artea lantzen. El Valle del Deba, dentro del geoparque, contiene una concentración de cuevas habitadas por el ser humano, de yacimientos importantes, que abarcan desde hace 200.000 años hasta hace unos 8.000 años. Esa riqueza no se da en muchos sitios, es decir, sobre todo esa concentración y esa variedad de ocupaciones, de tipos de asentamientos y de épocas en que esos asentamientos, esos lugares están ocupados. Lo cual, a partir de esos yacimientos y de su estudio, podemos conocer con bastante detalle o con mucho detalle en ocasiones la vida del ser humano en estos enclaves y en este contexto geográfico. Hay pocos sitios, desde luego en Euskal Herria creo que no lo hay, que haya tal cantidad de yacimientos de este periodo y tal variedad de momentos de ese periodo tan amplio que ocupa eso, aproximadamente 200.000 años. En esa fase, con cambios climáticos importantísimos, con cambios de fauna, con cambios de vegetación, el ser humano se ha adaptado a este terreno de distintas maneras y, bueno, y hoy tenemos en estas numerosísimas cuevas del valle pues los restos de su paso por este lugar. Hablar de una fecha de 200.000 años es ir mucho hacia atrás, es decir, no tenemos en las proximidades, salvo excepciones como Atapuerca, no podemos remontarnos a esas fechas tan antiguas, ¿no? Las características físicas de esta zona son muy propicias, por ejemplo, para visitar. Creo que aquí se dan unas características importantes para poder poner en valor y para que la gente pueda visitar con diferentes soportes los diferentes aspectos y los diferentes momentos de la evolución humana y de los cambios que paralelamente se daban en el medio natural. Es decir, se planifica y se desarrolla por dentro del geoparque, podría ser un elemento importantísimo como complemento de vamos a decir, de lo que es el aspecto geológico, o lo que es la naturaleza o la geología. Entonces yo creo que tiene un potencial, lo llevamos diciendo desde hace mucho tiempo, un potencial pedagógico y un potencial de puesta en valor enorme en esta zona del Valle del Deba. Geoparkeak ondare kultural oso aberatsa dauka, eta hori guretzat indargune bat da. Adibidez, hiru herriek itsasoarekiko daukaten harreman estua oso sendua da, eta horrek sortzen ditu tradizio batzuk eta itsasoarekin lotutako ondare bat laguntzen digunak egituratzen eta struktura sendo bat edukitzen. Indar guztiak batu eta norabide berdinean egin behar dugu arraun. Herritar aktibo asko dauzkagu itsas ondare hau indartu eta berreskuratu nahian. Hor daude adibidez, Beduelako kideak. 2004 urtean sortu zen Beduola. Irabazi asmo gabeko elkarte bada, zurezko ontziak berreskuratzen dabilena. Hasiera batean Beduako ontziola
bizi berritzeko eta aukera bat emateko Zestuko portuarei, ez? Eta bien bitartean zurezko ontzi hauek berritzen jungea. Hainbeste maite egiten egurrezko ontzi hauek. Ontzi hauek pilatzen dituzte hainbat eta hainbat historit. Azkenean pertsonak erabili izan dituzte, pertsona horiek zian egunero itsasoa jute zianak eta maite zuenak, zaite zuenak eta mantentzen zuenak, ez, ontzia. Gure ontzigintzara dedikatze zianak, saria konpontzen zituztenak, itsasoa jute zianak, haiek pilatzen zituzten memori guztiak, azkenean Bedugola elkartia bezalako elkarteek zabaltzen dituzten lagoa izeta, ez. Alde batetik, bai Mutrikun eta Deban ikusi izan deuna, eta Zumaian ere, izan da, lotura handia dakaula herri ezberdinek itsasondarian dakaun balioan nahi eman horrekin. Orduan, horrek behartzen gaitu elkartzea, hitz egitea, nola egitezun arrantza, Zesare eraikitze zian, nuna marrazten zituzten ontziak, nola jute zian arrantza. Garbi dago, itsasondariak kriston abanikoa daukala, eta hor barruan sartzea bai itsaso edo ibaietan eman dian kultura ezberdinak. Alde horrei behira, oain guk elkarte bezala eta baita Geoparkearekin dakaun hitzarmenan harira, ukitzi dakaun bilakaera gauza guzti honen gainean, onura bada. Herriantzat, inguruantzat, geoparkiantzat eta geoparkia osatzen duten herri guztientzat. Atzera begiratzen dozunean konturatzen zara, 10 urte hauetan zenbat gauza egin diran. Urte hauetan, danon artean Geoparkean egindako lana ikusi dugu. Baina oraindik gauza asko falta dira egiteko, eta hemendik aurrera etorkizunera begira jarri behar gara. Ez dago beste modurik, bertako garapena lortzeko, bertakoek protagonista izan behar dugu. Geoparkea guztion artean eraiki dugu, eta etorkizunan ere horrela jarraituko dugu. Gure lurra. Gure itsasoa. Gure mendia. Gure garapena. Gure nortasuna. Gure balioak. Gure memoria. Gure ezagutza. Gure ondarea. Gure etorkizuna. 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 Gure etorkizuna. Gure etorkizuna. Gure